Sare on guztioi. Berria egunkarian irakurri dugu. Jean-René Etxegarai, Euskal Elkargoaren buruak, Euskal presoak kontuan hartzeko eskatu dio Parisi. Ipar Euskal Herriko hainbat eragile, bakearen artisauak tarteko, antzeko norabidea mintzatu dira. Izan ere, Frantziako gobernuak 5.000 preso askatzeko asmoa du, koronavirus krisia dela eta presondegien bilaketa arintzeko. Kataluniako Generalitatea moduak aztertzen dago ere, preso katalanen egoera azkartzeko. Sarek bere aldetik, Espainiar gobernuak bisitak eta aurrez aurrekoak kentzea salatu eta bide alternatibak proposatu zituen lehenengo egunetik. Presoek bideokonferentziak egitea zenidita etxekoekin adibidez. Horri, igaro den azken ostiraleko ekimenea gehitzen zaio, etxea elkarterekin elkarlanean egindakoa. Ez daudela bakarrik eta etxeratzearen beharra aldarrikatzeko hainbat norbanako eta zeinien ekarpenez osotua. Beste ekimenen bat iragarri dute hurrengo egunetarako. Gaixotasun sendaezina dituzten presoen etxeratzea eta adinekoenen kaleratzea exigitzeko asmoz. Esan eta egiten den guztia ez da nahikoa izango, zoritxarrez, baina esatea eta egitea garrantzitsua da. Norbanako, eragile eta ordezkari politiko, instituzional, sindikal eta sozialengandik entzutea eta iniziatiba hartzea ikustea eskertzeko litzateke. 257 Euskal Herritar hauen egoera leuntzen laguntzeko, eta baita, espetxetan barren askatasunik gabe daudenen hainbat herritarrena ere. Haien urkoek eskertuko lukete, baina batez ere Euskal Herriko gehiengo sozialen nahiarekin bat egingo lukete. Astera goaz, Sareon konfinamendutik 3. irratsaio berezi hau. Deskapotablea hartuta, joan ginen mendira, pareleko lagun batzutani, aizte freskoaren bila. Teniseko zapata beltza, bisera txuria, krema 50 eta 12 argazkia, sugeta dorian. Ezkerrean marra txuri gorri, eskuinen ekisa, esanien itxoiteko egin behar nula zestaketan pixa. Eskuinekotik guneta, aradan borotxa, urrunean kobazulo bat, aranoa zerekin topa. Zua indarbaran, mila gorko zantzan, irruzio joan, gizona dardu batia labantzan. Señorita batakelarre batian. Kaos eta festa, izerdi patxetan, burua biraka, aldakat balantzan, ezpain mamitxua, kakerraren atxa, inosia martxan, bagabiga iga. Kaos eta festa, izerdi patxetan, burua biraka, aldakat balantzan, ezpain mamitxua, kakerraren atxa, inosia martxan, armatiro pum.
Maritxu Jimenez naiz, psikologa, tarteka nabil espetxetan gure euskal presoak laguntzen, eta oraingoan eskatu didazue ontxe momentuan begiratzen ari dugun egoerak zelan eragin diezaiokeen gure gaixo larriei, preso gaixo larriei honen inguruan berbaiteko, eta hemen nago horren inguruan berbaiteko. Nik bi gai ikusten ditut horrez, batetik gaixotasuna berak eta kutsatzearen arriskua, eta bigarrenik hartu diren neurriak oneri aurre egiteko. Orduan, ikustekoa da, berez espetxeak eragiten duen askatasun falta, ez? Eta egoera honetan, ontsen momentuan hartu diren neurrien artean, bat bada ezin dituztela bizitarik jaso. Kasu honetan, gaixo edo psikologikoki nahasteren bat daukatenentzat bere biziko garrantzia dekie bizitek, ez? Horre hartzen dute guztiek, ez? Baina kasu honetan gehiago hor hartzen dute oxigenoa. Eta honetan gehitzen da, gu psikologok ezin garela joan eurek laguntzera. Eta, badauz kasu batzuk, nik normalean bi asterik behin noan, goiz osoa ematen dut beraiekin, eta, zikieran tirita bada ere, beharrezkoa duten tirita da hori, ez? Eta oraintxe bertan, egia da 8 dei beharrean ama bituztela, horrela konpontzen ari garela, eta ez da hiltzen ez da tirita bat izatera. Bestalde eta honekin lotuta, kutsatzearen aukera hor dago bai. Eta gaixotasunen bat duen presorentzat sortarazi dezaken antsiedadea bai, hor dago, ez? Psikologikoetan erreza da ikustea oso errez deskonpentsatu aldirela olako gora batean, ez? Koronavirusan informazioa eta desinformazioa dela eta horrek sortzen duen bildurra dela eta zelan bizi alduten egoera. Badakigu ere espetxe batzuetan koronavirusa bera sartu dela, funtzionario batzuk kutsatu egin direla, baten bat hil ere, edo bertako langileak eta inguruan dauden langileak kutsatu egin direla, eta horrek presoari berari eta familiari antsiedadea sortzen dio, ez? Eta berez baldin badaukazu, hortik aparte nahazte psikologikoren bat, deskonpentsatzea oso erreza da. Gehituta hau, gu ezin garela joan, eta eurek eukiten da horien espazioa beraien bildurrak eta elaboratzeko, eta beraien egunerokotasunean dituzten zailtasunei aurre egiteko, hori ez badekie, horrek suposatzen du kasu askotan krisi bat eukiteko aukera, antsiedade krisialdi bat, brote psikotiko bat, kasuan kasu. Ikusi beharko litzateke pertsona bakoitzaren kasua, baina egoera horretan gaude, ez? Familiarentzako eta guretzako, kartzeletara joaten garen jendearentzat ere oso egoera, impotentzia handiko egoera da, ez? Ez gara heltzen, ez dagoelako biderik heltzeko, oraintxe bertan eurek behar dutenari, eta, nire ikuspuntutik argi eta garbi egoera honetan gaixo larriak, bai fisikoak eta bai psikologikoak kalean egon beharko lirateke tarte honetan. Berresten dut lehen esan dudana, ez? Azkenean egoera honetan daukagun arriskua da eurek okerrera egiteko eta krisiak izateko. Beti begiretan txegisilik, zertan gabizen ulertu ezinik, euren taldien ondo sarturik, zurikatuak bakarrik.
ulertu ezinik euren taldien on. Patxi Gaztulumendi kazetariak Gatibutza eta literaturaren inguruko ekarpena egin izan digu. Egia da sorkuntzarako nahiko emari handia bihurtu izan dela historikoki Euskal Herriko errealitatean. Agian erbestea eta Gatibutza askatasun ezak sortarazten duen txinpartaren arteari bide emoteko modua izan da, edo agian beharra jota baitere buruak sormen etengabeari erantzun izan dion pizgarria bihurtu izan delako. Horietako emaritariko bat Jokin Urain izan da, urteetan espetxean egondako idazlea, hainbat eta hainbat ekarpen literario egin izan dituenak eta liburu ezberdinak argitaratu izan dituenak. Gaurko egunean Patxi berak ekarri izan digu bere ekarpen horietako bat. Gatibutza inguruko Gatibu sortu nintzen izeneko liburua dakar. Izan ere, Jokin espetxean egonik, berarekin kointziditu izan zuen espetxe barruan, kide baten, euskal preso baten errealitatea kontatzen du, eta urteak aurrera joandako pertsona bat da. Gaurko egunean adinekoenen kaleratzea erdigunean edo azpimarra berez egiten zaion honetan, horrelako liburu bat ekarri izan digu bere kontakizuna baitere helarazteko. Gatibu sortu nintzen, Jokin Urainen liburua, Patxi Gaztulumendiren Gatibutza eta literatura. Zenbat urte dituzu? Galdetu dio Carlosek. Batzuk bai, 78. Zarra ez, aspaldikoa zara zu, diotzo Koldok. Ara, 36ko gerran, Durangon bombak bota zituztenean, hango Elizatarian nenbilen jolasean. Etxe partikularretan hartu genuen ostatu Durangon. Oroitzapenak, memoriaren puzzle zati horiek, argazki moduko sartadaz edo flashes osatzen dira sarritan. Agian horrexegatik, denbora eta espazioaren gainetik jauzi eginez gogoratzen ditugu hain argi aspaldiko kontuak. Gaur goizekoak baino hobeto. Data zehatzak galdu egiten dira, ari finkoren bati loturik espadaude. Baina gertakarien argazkiak argi eta garbi azaltzen dira burmuinean, temati, ezabatzeari uko eginez euren egoskorkerian. Durangon geundela, gogoan dut beste haur batzuekin jolasean nenbilela Elizatarian, Durango erdian. Beraz, gogoan dut abioien burrumba entzun nuela lehenengo, eta bomben estanda gero. Zalaparte itzela izan zen, leherketaren trumoi izugarria. Haiek ez ziren edonon bota behar eta jaurtitako bombak. Apropos, herrigunean botatakoak baino. Etxera joan nintzen korrika izututa laborrian. Behin etxera helduz gero salbu nintzen, etxekoen abaroan. Eta etxera iritzi orduko, balkoira, zer ikusiko. Durangotik Bilbora. Bilbon ere etxe partikularretan hartu gintuzten, edo kolegioetan alzen lekuan. Jende asko zen gerraren beldur eta iesi zebilena. Eta bidean, aurrera egin ahala handitzen ari zen ieslarien saldoa. Ordiziatik abiatu ginenean, familiaren kontua zirudiena, herri osoen ustea eta iesbidean pilate izan zen, Bilbon. Hango egonaldia arrunt luzatu egingo zen. Gatibu sortu nintzen, liburuko pasarteak dira. Antxon García del Molinoren bizitzaren kronika jaso zuen Jokin Urain idazleak, Espainiako La Moralejako kartzelan. Elkarrekin zeuden eta batera idatzi zuten iaia. Jokin Urain da idazlea, baina historia Antxon García del Molinoren zen. Orduan, 78 urte zituen, eta liburu hau aspaldi publikatu zen. Liburu hau 2000 urteko ekainean publikatu zen, duela 20 urte, La Moralejako espetxean. Eta kontatzen du besteak beste, Antxon García del Molino umea zela, 37. urteko martxoaren 31, nola Durangoko kaleetan zegoen, olgetan, jolasean. Ordurako iesi zijoa zen familiarekin Ordiziatik ies egin eta Durangon hartu zuten aterpe.
Durangotik berriz joan behar izan zuten Bilborantz. Eta esan digu, Jokin Urainek bere liburuan zer den memoria. Oroitzapenak memoriaren puzzle zati horiek, esan du Jokin Urainek. Guk gaur, martxoak 31 ura gogoratu dugu literaturaren bidez. Preso batek, beste preso kide baten bizitza kontatuz idatzi zuen liburu eder batean. Gatibuz sortu nintzen. Izan bedi, memoria ariketa bezala, ordukoak gaur gogoratzeko. Mila esker, Jokin Urain Kizkur, eta nola ez, mila esker ere, Antxon García del Molinori bere bizitza guzti hori kontatu eta horren eder liburuan agertzeagatik. Biba zuek. Urte luzez bizitak egitera behartua izan pertsona bati eskatu diogu eskutitz bat idaztea. Ohikoa daen kolaborazioa eskutitz bitartez egin zezan. Izan ere, sakramenak eta politikoen ondorioz urte asko dira, kilometro 40 minutuko bisita bat egitera behartua diren pertsonak xahuketa ekonomikoa, desgaste fisikoa eta batez ere errepideen ondorioz berein bizitzak arriskuan jartzera behartuak izan direzenak. Azkeneko aste hauetan gainera badakigu moduan koronavirus krisiaren ondorioz bisitak eten izan ditu Espainiar gobernuak eta aste hauek sortarazten duten ezinegona etxeetan, senidengan eta gurukoengan kontatzeko eskatu diogu Idoia Fernandezi. Bideo honen bitartez kontatu digu zehazki zein dan bere lagun min bati bisitatu ezin izatearen ondorioak eta egoera honek zelako erradiografia eskaintzen digun. Hemen Idoia Fernandezen eskutitza. Arratsaldeon. Koronavirusa dela eta gauden itxialdi honetan nik uste konturatu gehala ze berezia da orduak bakarrik ematea, denbora guztian pertsona berdinekin egotea lau paretan artean, zelako garrantzia hartzen duten telefono deiek, senide batzukin hitz egitean, edo lagunekin, txiste kontatzeko, erronkak bata besteari bidaltzeko, edo da nolakoa. Nola zenbat denbora pasatzen dugun seriak ikusten edo liburu baten aurrean, eta konturatzen gea zaila dela horrela egoera hau mantentzea. Eta bakoitzak bere oztopotxoak jasaten nahi dela. Batzuk kirol pixka behar dute aire fresko hartuta, beste batzuk beste jende batekin erlazionatu nahi du. Egoera hau da, gutxi gora bera preso politikoek jasaten duten egoera egunerokotasunean. Kontua da eurek ez dutela internet bidezko seriak ikusterik, ez dokie internetik, ez dokie telefonorik nahi dutenen beste batekin hitz egiteko, eta printzipioz zailagoa da. Eta normalen ez dira izaten guk dagun bezala 16 egunetako kontu bat, hilabete bat izan daitekena edo hilabete baizik eta urtetakoa. Dena den, egoera honek, koronavirusak ere eragin du euren egoerak okerrera egitea. Euren eskubideak lehendik ere neko murritzak baldin baziran, segurtasunaren izenean egoerak okerrera egin du. Igual nabarmenena bisiten kontua da, eurek kanpokoarekin duten harreman zuzena dira astean behineko 40 minutuko bisitak eta etxekoekin izaten dituzten aurrez aurrekoak. Gure kasuan adibidez, martxoko aurrez aurrekoa galdu dugu Ia Josebarekin eta berantzako horia da ate edo leio handi bat ixtea. Bera kontziente da, eta badaki ere bai aprilekoa eta ziurrenik maiatzekoa ere hortxe egongo direla. Baina, saiatuko gara beste modu batzuk topatzen. Bisitei dagokienez, azkeneko 2 asteburuten ez du bisitarik eduki, orduan kanpoarekin daukan harreman bakarra telefono deiak dira. Orain arte uki dituzte, euskien 8 minutuko 8 dei astean, telefono konkretu batzuetara, ez eurek nahi dutenera, baizik eta mugatuta daukie zerrenda batera, eta egora hau dela eta kopuru hori Josebaren kasuan 12raino iristen da. Hau da, 12 aldiz deitu dezake, 8 minutuz astean. Orain egunero hitz egiten dugu,
Dei horietan batez ere hitz egiten dugu nola dauden, galdetuta, zelan dagoen herria, nola ikusten ditugun familikoak, norbait gaixotu da, norez, euren haserrealdia erakusten digute, nola den Montresan industrialena gelditu, azken finen hau lehenbailen blokeatzea jarduerak hobetuko du egoera, pixkat impotentzia erakustea, baina azken finean 8 minutu horiek ez dute gauza ditarako ematen eta berehala bukatzen da, eta nabaritzen da eurek falta hori badagola, tarte batean 40 minutuz baldin badare lasai, parez pare norbaitekin ez eta kristal potolo baten atzian egon beharrezkoak izaten direla. Beste aldaketa bat paketean dira. Hilabetean behin gure kasuan Josebari pakete bat sartzeko eskubidea daukagu, erropa dala edo liburuak direla, edo beste hainbat material. Bera Murtziako kartzelan dago, Murtzian berak esaten duen bezala 2 urtaro bakarri daude, negua eta udara, eta eureko hain udara sartzen nahi dira, beroaldiak astera doaz eta printzipioz ez dauka udako roparik oraingoz, orduan negukoarekin moldatu beharko dugu, temporada batean behintzat. Tontakri bat dirudi, baina berantzakoneko gai xelebrea da, armairua berrantolatzearena. Hainbat elementu zeon zain, ikastaro batzuk ematen naizan kartzela barruan, horiek bertan bera geratu dira, kanpoko jendeak ematen zituelako, baina bide batez ikasteko liburu batzuk eskatu zituen eta hemen dauzkagu pilatuta, paketean ezin sartu, orduan material horire faltan dauka. Kanpoarekin beste erlazio batzuk, argazkiak, utioaz familiarekin eta lagunen informazio eta jasotzen du argazkien bidez ere, orain posta bidez bakarri jaso dezake. Kontuan hartuta nola dagoen posta zerbitzua azken aldian. Berez, posta bidez jasotzen zituen gauza guztiak astebeteko atzerapenakin ematen zioten, edo 15 egun, erretenitu egiten zutelako. Orain pertsonal gutxiago dagoen kartzelan ere hori luzatu egin da. Eta ez da inerresa sartzea zenbait gauza. Liburuak adibidez ezin dira sartu ez badira finak, pakete moduan ez dituztelako onartzen. Hori izango litzateke pixkat kanpoarekin, pertsonekin edo zaukien harremanari dagokionez, baina beste oztopo batzuk ere badira. Lehen bisitan joten ginen sartzen ginion dirua bertara, orain internet bidez egin behar da, kontu korronte baten bidez, horrek ere atzepena ekartzen dio, beste astebete edo itxoin behar du dirua jaso duela jakin arte, ea programarik egondan jakiteko edo ez. Mila gauza dira, kirola ere, eurek kartzela barruan badute horrelako kirolgune bat, baina bere modulotik kanpora dagonez, eure mugimendua ere mugatuta dago, ezin dute modulotik atera, orduan ez dago kiroldegira juterik, eta egin dezaken gauza bakarra da, bere moduloan dagon koltxone eta eta ez dakit ze beste elementu simple batekin moldatu baduen bezala. Izan detena, kirolik ez, ikastaroak ez, etxekoekin harremanik ez, korrespondentzia mugatuta, paketerik ez, dirua hola moduan, eta, printzipioz beraiek Joseba guri helarazi diguna da, oraingoz giroa lasaia dela, ez dagoela holako lizkarri kartzela barruan, baina berak esaten duen bezala, oraingoz denbora gutxi pasatu dela, eta tentsinoa ez dela hilo. Orduan, gure eskara inoiz baino altuago izango litzateke etxean nahi ditugu, bada garaia eta. Hauxe izan da dana, ikusten duzuen bezala, gaurko egunean pentsatu dugu balkoietara ateratzea, eta balkoietan egitea gure irratsaioaren atal garrantzitsu edo handi bat, besteak beste iruditzen zaigulako, balkoietara ere Euskal Presto iheslarien etxeratzearen aldarrikapena atara behar dugulako, eta beste gauzekin batera baitere horretaz kontzientzia hartzea, horretaz jakitun izatea eta lehen neurrian norbanakoak eta eragile edo espazio ezberdina baitere berein ekarpena egitea. Besteak beste urteetan eta aspalditik inkistutako egoera bat, afera bat, problematika bat alako,
konponbidearen beharra duelako, eta gainera horrelako krisiek adierazten diguten bezala, inoz baino gehiago hoien soluzioaren alde ekarpena egitea ezinbesteko dugulako. Oraindik orain bisitak eta horrelako kanpoari loturiko bideak eta zubiek etenduak mantenduko dituzte, eta bitartean edozein ekimen eta edozein keinu egin eta esatea baitere garrantzitsua iruditzen zaigun bezala guk gurea egiten jarretuko dugu. Euskal preso eta ihesari guztiak etxean, hemen eta orain etxekoekin egon arte. Sare on guztioi. Basoan izkutaturik nor gehizatzen duen nork ezatzen du nor